Arluxet hiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza: letagin, izena, ebakortzen eta aurreko aginen arteko hortza. Oroar, ugaztunek lau izaten dituzte, masailezur albo bakoitzeko bana, eta besteak baino urtenagoak izaten dira, bereziki hainbat animaliatan. Uziren sinonimen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu letagin hitzarentzat. Betortz. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Angel Lertxundiren Konpainia Noblean nobelatik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Zakur faltsua da apaizarena, ez du zaunkarik egiten, baina herriko jendeak eskarmentu ederra du arekin, batek baino gehiagok haren letaginen orbainak dauzka eta izterrean edo hankazainetan.